Arratsaldeko ordu bata puntuan, arratsalde mundu guztiari ze pozik gauden, ze gustora gauden, ze estudioko lau horma hoiek gainditu ditugu, eta beste kokaleku batean gaude, kokaleku oso berezi batean, batez ere azkenaldi luzean, dena beken gertatzen delako Bizkaiko erakustazoka itzel erraldoi mastodontiko honetan, eta gaur ere zerbait gertatzen da beken, eta zer den gertatzen dena, gaztearen musika jaialdia, Zeitfest gaztea ospatuko delako gaur bertan laugarren edizio horrekin batera. Gainera, esandakoa, bertara etortzeko aukerarik ez baduzue, lasai entzun duzuen bezalaxe hau guztia emango dugulako lau haizetara. Hemen gertatzen den guztia kontatuko dizuegulako urrengo lau ordu hauetan. Lau orduko saioa zuzenean beketik, Zeitfest gaztea kontatzen, eta hause duzue zuzeneko soinua betagarri agertoki nagusia. Eta garri taldea zuzenean azpien agertokian, alaxe izan duelako agertoki nagusiak Zeitfest gaztea, hau guztia irrati bidez emango dugu, baita gu hau plataforma berrian eta jakina noski gaztearen YouTube kanalean ere zuzenean. Andrea Aramburu, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon edo guardion, Ibon, zer moduz? Zer moduzu? Oso gogotsu eta pozik, zatikan iristerako ia sekulako iara zegoen, betagarri zertxo bait ikusi dugu eta baitare topetaraino beteta zegoen. Orduan, nahiko urduri eta batez ere gogotsu, pozik. Oraintxe kontatuko dugu, hemen egingo dugun guztiak gauza asko direlako, gauza asko dugulako partakatzeko, baina hirugarren hanka bat ere badu aulki arraro honek. Opa! Maite Garmendia, arratsaldeon. Opa, Maite. Desiatzen zuekin hau egiteko, beti bezala. Gogotsu gari, ezta? Bai. Esan duzu moduan, hirugarren hanka eta nina pixkat betagarrik botatzen daren soinua eta temblekia benetan dau aulkisa hola mobitzen esate dut. Edozein momentutan lurrera noia. Baina hipolitxe da, nabaritu da dia zuzenen nahi gala, ezta? Claro, nik ere atzekaldean baukat alako fondo arraro xamarra ikusiko duzue YouTubeen edo guaun, ez da horma bat. Da pixkat, alforra gorrisa, baina paretian jarritza. Hori da, hemen edozein momentutan desagertu naiteke elederren truko bat bezala. Bakizu latzeraka pak eta desagertu. Horrela izango dela hemen. Baita ere. Konta ezagun gaurko Zeitfest honetan laugarren edizioan zer ikusiko dugun eta baita zer gonbidatu espero ditugun gure setean urrengo lau ordu hauetan. Hori da, gogoratu saioak lau orduko iraupena izango duela, baina gure aldetik bi orduz arituko gara hemen, eta bi ordu horietan zer? Batetik, hemen izango deu, segituan gainera, Moxal Basatia. Epa! Potra salvajea, Isabela, Jun, azkenengo uda ontako, izarretako bat, bastatu maian gutxienez. Zer da hori? Bera da Iñaki Ortiz de Villalba, betagarri eta modus operandiko abeslaria, eta oraintxe zuzenean dabil, baina hemendi 40 minutu ingurura edo gurean izango da, eta berarekin hitz egiteko aukera izango du. Orezko hasiera zintamozketa AEKako ordezkariek egin dute, eta bertatik bi gonbidatu ekarriko ditugu, Lourdes Etxezarreta eta Argine Sangrador. Eta bingo musikatua lehen da biziko aldi izango dugu hemen Zeidetik, eta bertako protagonista Alexander Padilla hemen izango dugu. Eta Alexander Padilla gutxi itxeiten donez, gonbidatu dugu berarekin aldi berean baitara Iban Gardia. Hauek saioa osorik egingo digute, Eta eskerrak. Eta amaitzeko,
Albina eta Divina Euskal Herriko drag estimatuenak edo hemen izango ditugu baitare. Hori dena, eta gero beste 2 orduz beste hainbat gauza, ez? Saio berezi honetan urrengo orduetarako espero ditugu, zea maiz, espero dugu, bueno, zen Einaute Lorrieta, Ana Goitia, oie guztia pasako dira urrengo 4 ordu hauetan, hemen irrati bidez entzungai, guaun ere entzungai, gehi ikusgai, baita Gaztearen YouTube profilan ere, hor ere dena emateko prest gaudelako. Hemen ere beste gauza batzuk gertatzen dira, hemengo gironetan pasillo badago hemen, zoragarria jendea mugitzen delako batetik bestera. Agian, kokatu beharko genuke non gauden. Bai, garrantzitsua hori. Irratizetan non dagoen. Justo gaude bekeko sarreran, hau da, etortzen bazarete festivalera, zuek pultserak jarri, eta pultserak jarri orduko japein pasatzen baduzue seguridadeko edo segurtasuneko kontrol hori, bueno, ez dakit hainbesterako den segurtasuneko kontrola, hola, baina aireportuan gaudela, baina, bueno, pertsona batzuk txekeatuko dute, ea pultsera daukazun, sartuko zara, eta lehendabiziko jendea topatuko duzuna izango da, Gazteako jendea, gu izango da lehendabizikoak, eta hemen gertatuko dena, kontatuko dizuegu, eta hemen ere gauzak gertatuko dira. Claro, horretaran indoian. Super eskuzabal gatoz. Horretaran indoian ze hemen esan dugu musikari emongo jako, berankabida, bebai, baina jolasak bebai eukiko ditugu hemen lehiaketa bat dakagulako zuendako prest. Bueno, etxian baldin mazagozte ez, baina amendikan ibonik esan daren modua, jendia etorri dabil, orduan jolasa zertan datzan, basuetako 2 pertsona aukeratuko ditugu, eta jarriko zari hemen gurekin batera Gazteako setian. Eta gauzia da ingo dotzuegula probabilitate testa. Probabilitate, matematikan gaude, edo kompatibilitate igual, ez da? Testa, egisa da. Matematika justo ez da gure fuertea. Ez da gure fuertea, egisa da. Kompatibilitate testa barkatu. Orduan gauzia da, karo, zuk jakimea dozu ondo, zeinekin zoia zen festival batera, ze orduak eta orduak dira, aldamenekuakin egon bezarala. Orduan jakin biou argita garbi, edo zuek behintzat, ia kompatibiliak zarien edo ez. Eta ea bietako norden sorginena, zatekan aurtengo leloa da sorginkeria da. Orduan ikusiko dugu. Asko baldintzatzen du norekin zoazen festivalera niri pasatzea egite, beste jaialdi batzutara joan, aukeratu pertsona batola beste inoretzelako animatzen eta esatea dira honekin noa, besterik ez delako geratzen. Bote prontoan pertsona hori aukeratu, festira joan, eta 3 egun irentzi beharra pertsona horren baldintza guztiak. Nik ez duela nahi jan, ez dakitze hamburguesa. Ni nahi duela, ez dakitze bokata veganoa. Aldeko naizela, baina esan egon, 3 egun hori jaten eta baldintza muturreko eta horrela denbora guztin lagun berrik itxeko irrikitan, osea, pixka tortik aldentzearren. Beitzu zuek, eta hola, zuek pixka berotan sartzeko, ingo dutzuet froga bat, bale? Bale, galdera bat. Botako dutzuet zueri galdera bat, gero ingo dugun moduan. Bale, gubi hori. Hori da, orduan izango zen, Andrea Ibon. Atzera kontu bat ingo dut, 3 bat, galderia bota, hori da, batera erantzun behar duzue. 2etako nor joan da jaialdi gehiagotara. 3, 2, 1, Ibon. Baina adinagatik. Baina bestela nik ere mongo nuke errekorra, zatikan, martxa honen, hijo. Ez dakit, 50 urte eta iritsiko nahi zen, baina... Nire nahi iritsiko ze, eman dut kolpe bat, atzeko horma honekin. Ez dakit etxien ikusian, baina isa Ibon, badoia, ospitxalera. Uf, Samur. A ber, Maite, ez dugu esan, lehiaketan parte hartzagatik bakarrik, oparitxuko deula, zeideko mertxan ofiziala, galtzer, diksuadera... Tanetik handakau, Gazteako mertxa bebai badakau. Bai, pasa hemendik eta oparitan emateko pres gaude, zintzilikari hau. Begira, hemen txapari amadugu kuadrillatxo bat. Sara bila zetera kuadrilla hau beldurri gabe. Isabela Iun, klaro. Zuentzat opari dauzkagulak, orantxe goaz Isabela Iunekin, ez zoragarria. Atera argazkia lasai, bai. Orantxe goaz potra salvajerekin. Zeitfest. Lehendabiziko gonbidatua, ordu bata eta 12 minutu direnean, gurekin da setean, oraintxe betagarri kontzertua eskaintzen dagoen lekuan, 2 kontzertu beranduago bera izango dugulako eta fuertea, bere kontzertu aurretik guri elkarrizketa bat eskaintzako preste egotea. Eta bera da, ja nazioartean ezaguna den, Isabel Ayun, arratsaldeon, buenas tardes. Buenas tardes. Oye, jolines, me da mucha rabia no poder hablar en euskera. ¡Lasa! ¿Te has entendido algo? No. El nombre justo. Justo el nombre. Pero no, lo siento. Joder, me da mucha rabia. No pasa nada. Estaba comentando justo que te has atrevido a concedernos la entrevista antes del concierto. Y es una movida eso para los artistas porque, claro, luego tenéis que, no sé, prepararos, calentar la voz. Y aquí estás haciendo el calentamiento con Gastea. Tenemos nuestro ritual, pero yo estoy aquí con Gastea, que no me lo quería perder. Y voy a hacer el calentamiento, pero
voy a empezar el calentamiento aquí cascando y luego ya allí mi calentamiento ya fuerte. Eres de rajar, eres de cascar. Bueno, yo me enrollo más que las persianas. Eres del club, fenomenal. Sí, Estás en bien. casa ahora mismo. Has dicho que hacéis un ritual. ¿Qué tipo de rituales? No, bueno, ¿De el ritual- brujas Bueno, habrá alguna que sea un poco bruja, no te lo niego. Pero no, el ritual de calentamiento, ¿sabes? Antes de salir, concentración, calentamiento, no sé qué. Bueno, pues nuestras movidas de cantantes. Isabel, no sabes euskera, pero yo te voy a enseñar, ¿vale? Vale. Ongi etorri. Hori da. Bienvenida, ongi etorri. Ongi etorri. Eso es. Ay. Ongi etorri, vale. Hori Se me olvida. concierto de San. Hori Tienes da. que hacerlo en el concierto. Ongi etorri. Ongi etorri. Ay, se me va a olvidar. Luego te apuntamos en un Venga, papel. sí, eso. ¿Es tu primera vez aquí en Euskal Herria? Sí, es mi primera vez y estoy muy contenta. He visto lo que hay ahí montado, madre mía, menudo tinglao. Y lo único que me da rabia es no... Bueno, he estado practicando algunas palabras. A ver, a ver. Ay, pero es que justo ahora, es que no me has dejado terminar. Iba a decir, venía en el coche practicando cómo decir hola. Bueno, es que ricasco ya sé que es gracias, eso no se me va a olvidar. Agur sé que es adiós, tampoco se me va a olvidar. Pero venía practicando cómo decir hola, porque me he enterado de que, por ejemplo, aquí no se dice buenas tardes, ¿no? Te dice Arratsaldeon. Arratsaldeon. A ver, Pero puedes decir Kaixo, Kaixo, que es la palabra que te vale es para que todo. eso es lo que quería, esa es la palabra que se me estaba olvidando, que yo estaba pensando en decir Kaixo Bilbo, ¿no? Y hasta Estaría ahí bien la dicho eso. gente Ya se está. va a La volver gente, loquísima, sin duda. Bueno, bien. gurekin dugu Isabel Ayun, ezagutuko duzu batez ere duela pare bat bi uda izango dira ja, ezta? Aurreko uda ez edo aurreko. Bueno, oraintxe ja galdu dugu kontatzeko gaitasuna ere, baina bere kanta izan da, nik uste dut denon burutan hiltzatuta geratu den kanta, Potra Salvajegatik eginda ezagun bera, baina bere show propio dauka eta gaur kontzertu luzea eskainiko du gainera, ze kanta bakarretik ezin da bizi pertsona eta bere kontzertua eskainiko du urrengo minutu hauetan hemen Zeitfesten. Isabel, esan dezu Euskal Herrian aurretik ez zaudela zarela eon, decías que no habías estado antes en Euskal Herria, baino galdetu nahi nizun, te quería preguntar ¿qué te esperas? ¿Qué expectativas tienes? O si tienes los estereotipos de que las vascas y los vascos pues somos un poco más serios, Fríos. aburridos. Uy, no, fríos. para nada, pero si ahí abajo está todo el mundo dándolo todo. Bye, o sea, bye, bye. estereotipo ninguno. Pues fíjate, vengo con la cosa de que el público vasco es muy cálido. O sea, que valora mucho la música, que tiene mucha cultura musical y que te acogen muy bien. Yo te quería preguntar también el tema del género musical y así. Sí que hemos escuchado que tú te centras más bien en el flamenco o fusión o algo así. Y luego también he leído por internet que te ciñes también al neofolk. ¿Qué Sí. sería el neofolk? Vale, en realidad yo le llamo neofolk variopinto. Vale. Porque claro, si escuchas el disco, puedes escuchar una bachata, puedes escuchar se me acaba de olvidar, una ranchera, puedes escuchar un par de pasodobles tengo también, y por supuesto rumbitas. Entonces, claro, al final es folk, es el folclore de toda la vida, Sí. pero traído a Mezclado un poco con claro, tu a los sonidos de ahora, más actuales. Sí. Va a sonar a Segovia. Tú vives en Segovia actualmente. Hombre, va a sonar a Segovia. Qué bien se come en Segovia, Oh, decir, sí, he estado oye, una qué vez ahí. bien. ¿Cómo son? ¿Garbanzas o el plato No, típico de ahí? las estas de la granja, las que me pongo nerviosa Ya, y no me pasa salen nada, las palabras. No pasa nada. Pero se come genial. Sí, en sí, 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 Segovia. sí, los judiones de la granja. Eso era judío, Sí. eso es verdad. Y claro, vas a comprobar aquí en el País Vasco, en Euskal Herria, que también la gastronomía está a un nivel increíble. No sé si has probado ya. No. Acabas de llegar, Es supongo. que acabo de llegar, tengo que irme de pinchos. Ahí Olvidado. estamos. Y aquí hay muchos apellidos segovianos, euskaldunes y segovianos. Hay mucha gente que, bueno, sus abuelos y abuelas vinieron de Segovia a trabajar o a Euskal Herria y hay mucha gente que tiene el pueblito, pues... Es que está aquí al lado. Claro. Segovia Estamos está aquí al pegados, lado. total. 2 horas 40 Ya me está. tarda en llegar. Lo dice Google Maps, ¿no? Supongo. Total. Bueno, aipatu ditu berak bere genero guztiak, ez da zenbat genero uzartzen dituen, bere diskoan, bere lanean, baina ezaguna zaigu, esan dugun bezalaxe, Potra Salvaje kantagatik, himno bat da, y queremos hablar contigo de tu canción, ese éxito viral, exagerado, Potra Salvaje. ¿Te has cansado de la canción o la has abrazado y estás a gusto con Puedes ella decir la todavía? verdad. Sí, no, digo la verdad. Comfort zone, ¿eh? No, para nada. No me he cansado. De hecho, tengo que decir que Potra Salvaje, en realidad, es una canción difícil de cantar, por lo menos para mí.
Y no me he cansado por 2 cosas. Primero, cada vez la disfruto más porque cada vez aprendo a cantarla todavía mejor. O por lo menos yo siento eso, que la canto más cómoda. Y luego que es que como voy a renegar yo de mi potra, si es que me lo ha dado todo. O sea, Mi por potra, favor, mi potra. Hombre, mi potra. Zaldiaketa, bar, uste du zaldiaketa gertu dituela Isabel Ayunak. Claro. Ez dakit bere etxean, baina Segovia inguruan seguro baietz. Cerca de Segovia estamos diciendo que tú has trabajado con caballos, Sí. sí que te ha tocado muy de cerca el tema de caballos, impartes también clases. Claro, sí, yo me he dedicado, antes de dedicarme a la música, me he dedicado siempre a la equitación, a domar caballos, a dar clases, y por eso Potra Salvaje se llama Potra Salvaje, porque me identifico como con una potra salvaje, no quiero riendas ni herrajes, todo, Claro. o sea, todo es ese un poco lenguaje. también, el empoderamiento de la mujer, Claro, ¿no? Que eso somos es. unas potras salvajes. Es metafórico por el Badakizu. empoderamiento. ¿Cómo es en euskera? Dakizu nola den euskeraz? Moxal basatia, potra salvaje. Moxal basatia. Mosal Basatia. Efectivamente. Jolines, de es que no 10 se parece en nada. a Marreco. Ahora, aún y todo, tienes un nuevo single que se llama Ojo Paloma, ¿puede ser? Sí, ojo paloma. Otro animal. Otro animal. Es que me encantan los animales, soy una chica. En realidad he nacido en la ciudad, pero del pueblo de toda la vida, del campo, que me gusta el campo, que siempre estoy con animales y todo. Y bueno, pero ojo paloma se refiere más a, o sea, se refiere más que a una paloma, pues al típico chulito de discoteca que te mira así de reojo, Que va pone como el una ojo paloma, ¿no? Que vas Eso. con el Y que pecho te fuera. pone el ojito paloma Arro, de que arro, Claro. te está fichando, está esperando un momento para entrar a ligar contigo. Bai. Bueno, zu Isabel Ayun zara, izena da Isabel Ayun, baina jende askok potra salvaje deitzen zaitu. Igual izena ez duelako ezagutzen edo hori guztia. ¿Te gusta que la gente te llame potra salvaje en vez de Isabel Ayun? Es un denominador importa. genial y no sé Sí. si estás cómoda en ese aspecto. No me importa porque entiendo que la gente no lo dice, no es una cosa despectiva, entonces no me importa, pues si muchas veces me dicen, tú eres la potra salvaje o la de la potra salvaje. Claro. Entiendo que, bueno, pues al final es lo que ha calado en la gente y hay quien te conoce por tu nombre y quien te llama la potra salvaje. Gaur ere etorri zara trentzekin, has venido con trenzas, eta esan barra daukagu, tenemos que decir que has estado en varios eventos deportivos. Por ejemplo, bueno, en la final de la Copa MEA, es que no sabemos mucho de fútbol. Creo que es Eurocopa, ¿no? O sea, Eurocopa de Ole. España Sí. cuando ganó España, eta también en la velada del Ibaianos. Sí, y luego también hemos estado este año en el evento de la Kings League. Ah, bueno. Sí, ha sido un año muy guay, de eventos súper chulos, que no me daba tiempo a asimilar uno cuando ya llegaba otro y ¡buah! Ha sido genial, ha estado muy bien. Pero también diré que hemos hecho un montón de salas y un montón de conciertos y ha sido maravilloso también. Eta segituen entzungo dugu gainera, Zeitfest gaztean agertoki nagusian aztilenen izango delako, eta hori izango da, hemen txaukagu urtegia, arratsaldeko 4:00 laurden gutxiagoan, bazkaldu berritan, bazkaria jeisteko, Isabel Ayun eta bere Saltoka. Moxal basatia. Saltoka. Es verdad que tu trayectoria como artista musical ya empezó hace unos años atrás y que Potra Salvaje, por ejemplo, la sacaste en 2021 o En algo diciembre así. de 2021. Claro, ¿qué fue para ti un día, imagínate, despertarte y ver como en una plataforma como es TikTok, que de repente tu canción tiene pues 2 millones de reproducciones o así? Es que, a ver, ahí hay un tema, porque, claro, o sea, cuando salió Potra Salvaje, en Castilla y León, por ejemplo, fue viral. De hecho, el remix se hizo al poquito de salir la canción original. Este chico Fernando Moreno, el que hizo el remix, decidió hacerlo porque todo el mundo le pedía la canción. Y ya, fíjate, hasta pasados 2 años no se hizo remix. O sea, perdón, no se hizo viral. Entonces, claro, parece que yo he estado en mi casa esperando. No, hemos trabajado un montón, hemos estado haciendo un montón de cosas, hemos tenido un montón de conciertos. Y bueno, sí que es verdad que, bueno, pues de repente un día, pues la canción se empezó a hacer viral. Pero que lo que quiero que se sepa es que yo no estaba en mi casa esperando Claro. a que pasara esto. O sea, que hemos trabajado, hemos estado trabajando y seguimos haciendo un montón de cosas. Y de repente, pues sí, fue un boom y claro, imagínate. Es que es subidón. Ez dakit zuek, baina nire irdatze kanta honekin, parrandan eta asko entzun dugu, gau giroan eta hori guztia, baina naiz gai kantaren hitzak ondo ikasteko.
Baina jendeak buruz dakizki, atik zetaraino, baina niri kosta egiten zait, Letra guztia esate dozu. igual gauaren konfusio batik da, baina hori gero aztu egiten du da la letra da. Inbidia pixkat ematen ditu horrek, Dice Ivonne que algunas veces le cuesta seguir aprenderse la letra de esta canción porque es como tan rápida o como... Sí, yo me la he encontrado muchas noches. Sí, la de canción. fiesta. Intento aprenderme las letras y tal, y me pasa que para el siguiente día ya me he olvidado la letra Claro. y así ando en bucle constantemente. ¿Sabes lo que puedes hacer? Yo creo que es verdad que esta canción, si por ejemplo escuchas el remix, está subido de velocidad y por eso además tengo voz de ardilla. pero si tú por ejemplo te pones la canción original, que es un paso doble, es más lenta, Sí, es a lo bonita. mejor Es el te queda truquillo, mejor. ¿no? Puede ser. Claro, porque aquí hay veces que no se entiende muy bien. Claro. Mucha información para mí, yo creo. Sabel, Zeitz Gaztea es un festival muy familiar y puede que aquí haya pues chicas y chicos Hola. jóvenes a los que les gustaría en un futuro ser artista y tú puedes ser una buena referente para ellas y para ellos. Entonces me gustaría que mirándoles a ellos pues les digas que lo pueden conseguir, ¿no? Como tú lo has hecho. Bueno, pues os tengo delante, os tengo de frente. No solo si queréis ser artistas, si queréis ser lo que queráis ser, ánimo, luchad, que se puede. Ya lo veremos. Oso ondo, Opa, oso Isabel, ondo. oso Isabel ondo. Aion gurekin, musikaria da, abeslaria da, baina creo que vienes de familia de zapateros, ¿no? Sí. ¿Y cómo fue ese viraje? ¿Pensaste en algún momento involucrarte en ese mundo, meterte en ese mundo, o ya lo tenías claro desde chiqui? Mira, yo este negocio familiar se queda atrás. Claro, yo nunca pensé en dedicarme a los zapatos, porque mi abuelo hacía zapatos, mi bisabuelo hacía zapatos, mi padre ya no hacía zapatos, pero es zapatero y yo soy zapatera porque ya sabéis que en los pueblos uno se queda con el apodo. Claro. Entonces, yo nunca pensé en dedicarme a los zapatos, pero lo que tenía clarinete es que me iba a dedicar a los caballos. Y eso es lo que he hecho hasta ahora, que bueno, pues... Y luego con la música, o sea, me acaba de venir la referencia de la película Coco, no sé si habéis visto, porque al final toda la familia de Miguel era zapatero y Miguel ¿De verdad? quería ser músico. Egia. Pues tenemos a nuestro Sí. Coco. Kokita, daukagu gurekin, hemen Sí, gure esetean Zeitzez Gaztean. Ba, utziko zaitugu ja Isabel Aion, ze badakigu segituan agertokira zoazela, esan bezala, arratsaldeko 4:00 laurden gutxiagoan kontzertu eskainiko duelako, Aztilen agertokian. Badago agertoki nagusi bat Aztilen, gero badago beste bat txikixeagoa, Aralarko Dama izenekoa, eta gero Azoka plazan beste eszenatoki badago, eta hor dendak daude, eta beste gauza asko ere Akustikoak eta bar. akustikoak, eta gero azalduko dugu hori guztia. Bai. Isabel Aion, mucha suerte. Eskerrik asko. Eres increíble, Muchas gracias. súper simpática. Eskerrik asko. Eta ongi etorri Zeitzez Gazteara eta Euskal Herrira. Vale, espero acordarme, porque ya se me ha olvidado. Ondo izan muix. Zeitfest Gaztea. Es que, Lehiaketa. Lehiaketara Venga, gatoz. hitz egin Lehiaketara gatoz. Bueno, aurretikan komentau dou, bueno, lehengo presentazioa, Maria eta Anes arie. Berroain aldo zue, Vale. Hortxe. Vale, lehiaketa bat itxera goiaz, eta gauzia da guk jakin nahiko ginuala, kompatibliek zarien edo ez festival batera joateko. Hau da. Zuek zeidera, lehen urtia da etorri zariena? Bai. Vale, oepa. Epa, kopla da. Akopla. Akople pixka, txiki gau. daukagu, ze bozgoa jo daude hementxe egoitza honetan, hori hartzuna dago, beraz, konponduko dugu segituan, Jolaza oso erreza da. Nik botako dotzuet nik eta Andrean artian botako dotzuegu galdera batzuk eta atzera kontu bat ingo dou, 3-2 bat, eta zuek erantzun bia dozue, edo Ane edo Maria, izenakin erantzun bia dozue, bale? Oso Zuen burua simplea da. baldin bada erantzun zuzena, zuen pertsona propioa, zuen izena esan baita Hori ere, da, bale? hori da. Zer moduzko zarete musika jaialdien munduan, jaioak zarete gustoko duzu jaialdien kontua guztia? Bai. Nahiko parrandera diela esango nuke zatik, nik pixkat ezautze itxut, Ui. eta lazkaotar hauek ez die galtzen, hoi esango Ez dira du. galtzen. Hasiko gara testo Hasiko honekin, gara. kompatibilitate testa edo bestela sorginkeria neurtzeko gailua Hori da. erituko dugu honi, Nahi adibidez. duzun moduan. Lehendabiziko galdera. Lehenengo galderia. Bietako nor bota du parranda gehien? Hiru. Atxentxe, atzera kontua dago. Anek. Bueno, 3, 2, 1... Vale. Eta ane da, iruditan ikusi ezakezu hemen txaukaguna nire alboan, Senyora kamisetarekin ane da bera. Azken parrandan ez bota dezu, ane. Ostirale. Ostiralen non? Chill Mafia, hemen baita. Ah, beken, bueno. urten zara beketikan edo hemen daroia zu ostiraletikan? Una vuelta. Junda vuelta. Eta ETS-en izan zinen? Ez.
Ez da gustatzen. Gehiegi ez da. Eta gehiegi izango zen irubek egitea. Jende ezagutzen dugu, irubek egin dituen. Eta hemen daude lanean gurekin batera oraintxe bertan, beraz, animo hoiei ere. Bietako nork du probabilitate gehiago gaur gauean, ahaztilen eszenatokira igotzeko. 3, 2, 1... Mariak. Ui! Ez da bai da bizia daukagun Hemen etxe txoso pasau bertan. da. Bera, sorginkari antzuten duzu ez da? Hor, dago. ya está. Sorginkaria bueltaka daukagu. A ber, hemen ze Ze pasada. pasatzen da hemen? Duk. Iritzi aldaketa bat. Maria. El azúcar. Bai, Maria. Maria, zu zara orduan. Bai. Igual bai. Baina zera, parrandera zara lako, ero derrepente esate oso. Igo emia naiz. Oi. Oi. Bai, total. Oiztea. Total. Ondiokan goiz da, baina egun aurrera doian enian igual pasau alda, ezta? Bai. Ja, alako jaialdi luze batean nola antolatzen zarete? Lehendabizikoak zarete iristen, ala nahiago duzu etxean lasai egon, zerbait hartu, beranduago batu festara, ni bigarrengo taldekoa naiz. Enaiz egun oso hemen egoteko, baina gaur tokatu zaidalako bestela. Nire txiko nintzateke gauerako edo, hola. Zuen kasuan? Gaur nahiko azkarretorri geha. Bai. Baina lasai. Bai, lasai. Gaur Momentuz behintzat. Ze talde ikusi nahi txuzue? Dupla. Azkena da. Baina dupla dute. Aguanta huin behar. Bueno, beste galdera bat. Ea. Botakot, bietako zeinek egin ditu bomba de humo gehien. Ui, ke bombak! 3, 2, 1... Mariak. Bai. Eta hori igual da anek aguante gehiago daukelako edo... Bueno, aguante atletik, gaur egon igual hanek aguante gehiago daukeni baino, Ni jana pixka retiratzen hasi naiz, baino. Eta zen da zure ke bomba izarra, nirea da komunera noa. Eta ez bueltatzen. Ez dut ez esaten. Directamente. Nia jende atzetik joango zezu segika igual, edo ez? Eta pixkanaka pixkatatzeak ajonda. Beste Homer Simpson beste moduan. magia truko bat, Eleder agertu da bigarrengo aldiz, ja. Vale. Hoi behiz dala sorgina izatea, hala. Bueno, bietako nork du probabilitate gehiago, zeideko txokoren batean lo gelditzeko. 3, 2, 1... Maria. Hala, Maria. Zer zamaukazu, Maria. Ua, haze marroia. Estoy quedando fatal. Pixka bai. Zamera daukat. Amaituko dugu azkenengo galdera. Azkenengo galdera, eta zenbatu duzue... Ez, baina dago oso, zenbatzen, Maria ezta? igual eraman bat da, parte hartzagatik bakarrik. Ala, Andrea, hori spoiler da. Hemen deno gara irabazle. Bai. Eta oraintxe bertan emango dugu sari potoloa. Azkenengo galdera. Hau potxol dator, Bietako nork sortuko zuen OnlyFans kontu bat. 3, 2, 1... Maria. Zeba. Oinena igual, oinena. Hankatxok. Diskreto. Hor kristo merkatua da, hor. Hortako bai, esango nuke. Niri beri idatzi zidaten. Podofobia dauket, Bai ala. Ja, igual, osea, dakazu bildurra edo nazka mote gotzue oinek. Nazka. Baitu, horrekin igual, nazka hori gainditu aldozu. Nerek ez jaten nazka, baten, así que nerek sartzen. Eta erakutsiko zenituzke orain zure oinak kameran. Pedikula Ibon. egina daukazu. Osea, nik udan sandaliak ez ditut erabiltzen. Bueno, hortxe egin dugu kompatibilitate testa. A ber, baina, Azkar. nola zuri eskatu zizkizutela? Behin instatik dene bat argazki? idatzi zidan, estatu batuar bate. Zesatu. Eta nik rolloa segitu nion. Zen batean ez dakize, eta gero konturatu nintzen fake zela tipoa, eta nahi zuela nire kontu korrontea. Taylor Swift moduan, Ibon. Baita ere, Aion. modu horretan. Eta, hori, ilusioa egin nuen momentu batean, igual jau da nire independentzia totala, hemen biziko naiz, oinetatik eta gero ikusten duzu, ez. Eta ez dauzkat oinak erakusteko moduan nik ez da ere, Baina jende Maria. asko eskatzen ditu, Bai, Nik uste berdin diela. Bueno, txalo bero bat, Ane eta Maria Lazkaotik, eta parte hartzeagatik, ja, zuen saria daukazu, Eta zuen saria da, Zeitz Fest Erakutsi gazteako goizuet. merchandising, baita gazteako mertxa ere. Bai. Bueno, daukezu hemen, lehenik eta behin tote baga, zoragarri edala. Guazen itxea unboxing. Hemen kamiseta ikusta daukezue, kamiseta arroxa, zeideko mertxan ofiziala. Galtzerdi kriston politxek esan. Bai. Nik emango nituzke, eta bera, Eskatuko ditugu, gero, Sudadera. Suaderia bebai da, hau? Maria, gero ikusten badugu Wallapopena. Zoragarrie. Zea da baita. Zuzara baita ere, ez da? Kompatible beste be. Jasoko dugu hau dena eta eskerrik asko parte hartzea. Hau bazue! Ondo segi. Zeitfest gaztea. Gurekin setean diren Iñaki Ortiz de Villalba eta Unai Lobo Betagarri Arratsaldeon. Haupa. Zer moduz? Zer moduz hauet, Primeran.
Bueno, ikusten dugu Iñaki, zuia lasai zaudela, ze agertuak zauden dena ematen, dena baino gehiago, eta uia ustu zara, gustu geratu zara, eta gainera zaila da esan barra dago, halako festival handi bat zabaltzea, eta jendea ordu hontarako erakartzea. Egia esan, gozaldu dut, beti gozaltzen dudana, eta hona etorri gara Gazteiztik goizeko 8 geratu gara, ez direla orduak, kaleak oraindik ez daude jarrita. Eta orduan izan zen guretzat, bueno, 12etan ireki behar dugu, horrela izan dadila. Inoiz jo izan dugu goizeko 11etan ere kilometroaken batean, eta zegoen jendea hor zain, hasi que gaur izan dugu, bueno, ea ere sorteak laguntzen digun, eta jendea bat zegoen, eta primeran, hasieran uste dut hilara batzuk hor pilatu indirela. Flipatu dugu, jendetza zegoen, guk ikusi dugu armaietatik, iritsi orduko ja asuntoa konpondu behar genuen, eta antolatu behar ginen, baina goitik nola ikusten zen kontzertua. Egisa da, esan dozu moduan, emoten zeban, neri etorri jata burura kilometroak, hori 2011 edo izango baldimazan moduan, eta berri zueltau naiz, gaztarora, esan ginen gaztaruan nago ondiokan, baina gaztiauan nintzaneko aro horretara. Zueri ze etortzen jatzue burura alako kontzertuak emoten dituzuenean gaur egun hau da? Badakazue flashbackik edo esate zuen, ostras. Bueno, nik ja memoria gero eta okerrago daukat, egia esan oso kontzertu gutxitaz goratzen naz. Baina egia esan, horrelako orduetan jotzea, bueno, azken finean jendearen esku dago ere etortzea orduan. Eta, bueno, nik uste dut baita ere egokia dela, ez? Azteko horrelakoak. Baina, bueno, bai, gerora eginez, pues, beti baduzu kontzertuak memorian eta guzti hori, baina zaila da zerrendatzea, zein den bestea baino hobea edo egokia. Bueno, eta oraindik unai emateko daudenak, zatik okerez banaiz, atortxurroken ere joko dezue, besteak beste. Zerbait berezia prestatuko dezue edo gaurko egitura antzerakoa izango du? Nik uste dut kontzertu normala izango dela gure partetik, han ere ordutegiak, ez dakit, ordu bat, ordu eta laurden, olako zer ere izango da, ez dago ere hor denbora larrei, esperimenturik egiteko kontzertu normal. Bueno, berezia atortxukoa izango da Itzuleren festivala, ze banda asko itzuliko dira tartean Latzen, Alaitz eta Maider, Betagarria itzuli da baita ere, eta zuen kasuan hor egongo zen sentsazio berezi bat. Claro, jende hori guztia da Betagarriren hastapenetako garaiko jendea, taldekide horiek eta oso gertu izango zenituzten bere garaian, egon da hutsune bat, geldialdi bat, eta baten atortxun denak berpiztuko zarete, jendea egongo da aspaldi ikusi ez duzuena. Bai, bueno, hori da, kontzertuen gauzarik interesgarriena da, beste taldekideekin elkartzea, eta aspaldian ikusi ez duzun jende hori berriro ikusteaz. Gu 2017an utzi genuen, eta atortxurroken izan zen, eta orain, bueno, deialdia jaso genuen nolabait, bueno, bueltatzeko, ez? Eta kontzertura... Jendea beste ardura batzuekin, beste bizi estilo batekin, asunto asko aldatuko zen, Guztiz, orain gurasoak dira guztiak. Hori da horretik. Jesus, Maria eta Jose, sorginkeri edo gure artean eta horregatik akoplatzen da. Unai, galdetu nahi nizun, ea, topatu dezun, itzulera hontan edo, bueno, hasiz zarenetik berriz ere Betagarrirekin kontzertuak ematen, ea topatu dezun taldekideren bat, pixkat erdoilduago, edo pixkatola, ez? Ez, gogoratzen dut, oin dela 2023an geratu ginen lehenengo ensaiorako, dana montatu, abesti bat jo, eta danak begiratu ginen nola elkar, eta zain nuen, bueno, ez da iguaztu, ez da, ondo da, ya ez da, ondo lehenengo abestia ja, esaten genuen, bueno, saiatuko dugu ensaiatu behar dagulako, baina... Bizikletan ibiltza bezala ez dela sekula azten? Bueno, suposatzen dut, taldeen edo musikarien arabera, baina egia da gure kasuan, hasi ginela jotzen, eta ensegu hori izan zela, ja, bueno, super pozik geratu ginela. Bueno, gabiz esaten markatu ibon, euskal talde mitiko askok lagatzen dutela, beste asko bueltan etortzen diala, eta komentau dugun moduan atortxun, hainbat talde elkartuko zarete berriro. Pentsau dozue igual alako talde, beste talderen batekin edo elkarlanik itxa, imaginau, Betagarri, Fituri, Latzen, edo... Rollo superbanda. Hori da, ja beste kategoria batian. Bueno, azkenengo atortxu horretan, etorri ziren Obrin Pasekoak gurekin jotzera, hor kolabo bat egin genuen eta oso polita izan zen. Aurten ez digute horrelakorik eskaini eta ez dut uste ingo dugunik batek, daki azken momentuko gauza izan daiteke, baina ez daukago ez pentsatuta. Baina seguruenik hor atortxurroken dauden batzuk agian datorren urtean hemen izango dira, Zeitfesten. Izan liteke, guazen gauza komentatzera ze Iñaki, zure abizioa da, zure abizioa da, ze
Ja, 3 bek segidan kasi, esango dugu 3 bek segidan, ze duela 2 asteburu hemen izan zinen ETS-ren kontzertuan parte Oso politxe, Aurrekoan, Chill Mafian, igual presentzialki ez, baina zure izena seguro aipatuko zutela gertokian. Nengoen zorrotzako gaztetxan modus operandirekin. Pentsa, eta orain... Estai pluriempleado. Eta gaur, Betagarrirekin Zeitfest gaztean, zer dauka, zer ematen dizu... Eta ura bere bideanen berriro. Baita ere. Hori berri da, bai. Bueno, aitortu barra daukagu, ETS-ren kontzertu ostean, gero metroan topo egin genuela, Iñaki. Eta metroan, nire lagun bati eman zenion zure hoteleko logelaren txartela, ez zenuelako logela hori erabili behar. Beste leku batera joan zinelako, pentsa ze eskuzabala Iñaki, hemen bere hoteleko... Hori ez da xate. Ez, baina, gauza... Ez, bai. Justo onerako diot, gauza bai. Ordainduta zegoen, ja. Hori da. Egia esan, bai, baina, gero... Gozari azken nuen probatu. Baina ez bazuen erabili, oso gaizki. Gainera nik esan nion, erabili, beste le dizut emango. Eso, que tenía que haber ido ahí un poco, ¿sabes? Ja, hori. Eta kolaborazioez eta ari garela, bueno, Iñaki, zuk ere parte hartu duzu Arbasoen Su Txikia etengabea bestian, beste Arabako musikari askorekin batera, aurrekoan hitz egin genuen Mikel Urdangarinekin, ez dakit nolako esperientzia izan dan, pozik hartu zenuen proposamena edo? Bai, bueno, egia esan ezagutzen dute ikastola antolatzen duena arau euskarazko zaburua, eta, bueno, lusatu zioten Kirmen eta Mikeli egiteko abestia, eta, bueno, Mikelek deitu zidan, pues beste kolaboratzaile bezala. Bueno, ni Mikelekin daukat harreman berezia, egia esan, egin ditugunak, eta ondo, primeran esan, bueno, hau astuko duzu, hau bestela, grabatuko nuen lonja batean, así que primeran koldorekin, eta, neko kantu polita geratu da. Oso politxe. Eta gaur egongo musika estena, Euskal Herriko musika estena nola ikusten duzue? Garai aldatu da, beste genero batzuk nagusitu dira, zuen ikuspegitik zein da momentuko egoera? Entzuten duzu gaur egongo talderen bat, zuen gustokoa dena, eta hortxe zuen Spotify Wrapped horretan agertzen dena igual urte bukaeran, edo? Egia esango dizut, ez zait batere gustatzen eta interesatzen, eta hori ondo dago. Seguia 50 marrakia pasatu ditugu, eta orduan 20 urteko, zeo zer gaizki legoke 20 urteko, 25, 30 urteko musikariek egiten duten musika hori gu bezalako karroza batzuei gustatuko balitzaiguke. Beste guztiz. Bueno, baina oraingoa ere bada zure garaia, ez? Karroza zure buruari. Ni galdetu geneban, igual hori Betagarri beste genero batian murgiltzen da, igual trap itzen dozu, Igual. Ni jarraitzen dut euskal musika eta izugarrizkoa iruditzen zait dagoen usta oparoa eta taldeka da eta itzela da, astero deskubritzen dut talde berriak, musika berria, eta hori izugarria da, ez? Azken finean nik uste dut gazte guztiak daudela lanean, lokalean, ez? Eta oso beresgarria da euskal kulturarentzat, eta primera, eta jarraitzen dut desente, talde asko ditu gustoko, egia esan, ez nuke horrein zerrendatuko, baina handienetik txikienera gustoko daukaten. Aipatu zulen gure garaia, latzen zuta, etxaiak, negu, hori da gure garaia. Bueno, gurekin dira zatean Iñaki Ortiz de Villalba eta Unai Lobo Betagarri taldeko lagunak eta ja kontzertu eskaini dute. Halakoetan kontzertu eskaini berritan elkarrizketa duzuenean, badago dutxatzeko astirik, prestatzeko astirik, hau da, ez dugu izan, ekarri gaituzte horrela, venga, belarritik ekarri gaituzte, venga, ja badugu eta gizete. Zorionak, que me huele la sobaca. Zorionak ez duelako usaintzen, zuen leko negongo banin, zegoen nintzateke. Ez da lurriña botatzeko. No berdin da, total pa... Eskarrik asko... No me va a oler nadie. Eskarrik asko hemen dipasatzagatik, badakite dana oso presaka egin dugula, baina, bueno, hoxe da ona. Ez nizun aurpegia jartzen, Andrea, baina gaur jarri dizut, behitu. Oso ondo pozten, ez ni naiz, Andrea. Gurekin Betagarriko lagunak Iñaki eta Unai, eskerrik asko, sorterik onena atortxun eta gainontzeko hitzordu guztietan, eta elkar ikusiko dugu. Ibon, gero, 5 metroan. Eta zure hotel... Lauretan. Eta zure hoteleko gela nahi dut gaur ere. Gaur parranda, Venga, ba, zindakizik. Zeitfest Gaztea. Zetean ja jende daukagu, jende jatorrazkoa, eta eurak izan dira aurtengo Zeitfest Gaztean jaialdia irekitzeaz arduratu diren lagunak, horietako 2 gutxienez, ez dakit zue biak izan zareten, ala jende gehiago, oraintxe salduko duzu zuek. Batetik AEK-tik Lourdes Etxezarreta AEK-aren nazio kontseiluko kidea, eta bestetik Argine Sangrador Barakaldoko AEK-ko arduraduna, ongi etorri Gazteara! Zer moduz zabete, Ondo. Zer moduz joan da zuen irekiera momentu hori, guraizak hartu eta lazoa moztearen momentu hori?
Arria izan da. Bai. Bai, txopolita. Urduritzen honetan, Berezia, eskumuturra eskua dardarka zegoen guraizeak eusten. Ez, baina ia. Punteria ondo kalibratu duzu. Zan digute lasai eta tak. Hori da, eta ardura hori fuerte izango zen zuentzat, ez da, batean alako jaialdi jendetsu bat irekitzea, lazoa moztea, londo egin duzue? Bai, egin dugu lo, eta geneukan argi zer adierazi nahi genuen, lehenengo eta behin esker ona, Zeitfest gazteako antolatzaileei eman diguten aukeragatik, hori ukaezina da, orduan alde horretatik lasai egon gara, pozik egon gara, eta gainera, hori, aekideak hurbildu dira, aekako irakasleak hurbildu dira, ez bakarrik irekiera ekitaldian, baizik eta, festivalean oro har hemendik dabiltzaia hainbat eta hainbat, orduan alde horretatik oso pozik, oso ondo egin dugu. Eta Lourdes, zergatik uste duzu kontatu nahi izan dutela aurtengo ediziorako zuekin? Etorri zirenean proposamena egitera guregana argi geneukan gauza bat, eta halako festivalek ematen dute aukera euskeraz eroso bizitzeko, eta hori da aekak transmititzen duena, aekak euskaltegietan euskara irakasten du, baina ikasten dugun hori gero erabili egin nahi dugu, eta erabili nahi dugu espazio desberdinetan, etxean, lanean, aisialdian eta kulturan ere bai. Juergan. Bai, oean. Hori da, honek ematen duen aukera, ez? Juergan, parrandan, euskerazko musika, giro euskaldunean, eroso bizitzeko espazio bat, orduan esan genuen, bai, hori da horretara. Bek gainera leku erraldoia da, eta halako leku batean euskara izatea hildo nagusia edo hizkuntz nagusia da jendea euskara zentzutean naturaltasun ez da hori guztia, guretzat ere da sekulako poza eta hori ospatzen dugu zuekin batera. Inetorren galdetzera argine, egisa dela, tristia dela, baina ni Gipuzkoan bizi naiz, eta gu hirurok be bai. Giputxea gara. Hori da, Giputxea gara, zoritxarrez, Atera almairutik maitela zai, Giputxea gara. Berriz be. Eta egisa da, betidanikan entzundala, Bizkai aldian edo Bilbo aldian, euskeriak ez dakala horrenbesteko indar, edo ez dela hainbeste erabiltzen. Zuek zela bizi dozue hori amendikan? Uste gutuka ezina dela, baietz bai, Ezkerraldean, Bilbo handian edo, badaudela gune batzuk erraldunagoak direnak. Baina egia da ere, euskara hitz egiteko espazioak badaudela, eta gero eta gehiago direla. Eta gero eta gehiago dira, jendea euskaldutzen ari delako. Aekaren bidez, adibidez, aekan Ezkerraldean 4 aeka ditugu, 4 euskaltegi. Bilbon hainbat ditugu bai, beraz, egia da, gune erraldunak direla, baina euskaldutzen ari. Eta gainera... Eta entzuten da. Entzuten da, gero eta gehiago. Eta gainera, 3 asteburuz jarraian, aipatzen gabiltza aurreko elkarrizketa hori da baitare, 3 asteburuz jarraian, 3 euskal talde egon direla bek betetzen Barakaldon, eta karo, horrek ere, hori zuentzat ere nobedadea izango da, halako fenomenoa gertatzea, ezkerraldean, euskal taldekin, nola bizi duzu zuek hori? Hau da espazio bat, oso itxia dana, azkenean bada guk arnazgunen inguruko aipamena egin dugu irekira ekitaldian, eta egia da, halako espazioak dira, azkenean euskaraz bizitzeko arnazgune txikiak dira, naiz eta erraldoia izan, baina azkenean, Barakaldo batean halako espazio bat, alako guneak izatea, badira gaur, bihar, eta hori euskaraz kulturaz bizitzeko, gozatzeko espazioak, hau da bat, eta badaude beste bat Euskal Herrian hainbat, eta gozatzeko. Oraintxe jarraituko dugu Lourdesekin eta Arginarekin, aekako lagunekin, baina lehenago agertoki nagusirago baz, Sorotan Bele gogoan, martxan delako zuzenean.
Zepolita sarrera, Sorotan Bele gogoan, kokatuko dugu guztia, Sorotan Bele taldea sortu zela 30 urte bete direlako, eta aitzakia horrekin, Gorka Sarriege eta Urbil Artolan musikariek, Sorotan Beleko hastapenetako musikariek, indarrak batu dituzte, eta herri ezberdinetako musikariekin batera, formatu hau sortu dute, eta emaitza alakosea da, Sorotan Bele gogoan arratsalde honetan. Aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat. Zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, gurekin, honetan. Laupa bostak orde jota, gitar zarronekin, dantzaiteko doinua, ez dugu besterik, bilaguneko kuadrilla, izerdi patxetan, nahiko izango dira, arratsalde honetan, guazen, honetan. Taupadetan dut bihotza, diruak galtzetan, dantzaiteko gogoa, daramat zainetan, gitar bibolin doinoak, jarraituz badaukat, divertitzeko gaia, arratsalde honetan, guazen, honetan. Arratsalde honetan Sorotan Bele gogoan zuzenean aztilen agertokitik guztia irratean gaude ematen, baita YouTubeen, baita Guaun eta gurekin dira setean, Gazteako set nagusian. Aipatu bezala, AEK-ko bilagun Lourdes Etxezarreta, AEK-aren nazio kontseiluko kidea, baita Argine Sangrador ere Barakaldoko AEK-ko arduraduna. Hashtag nostalgia, entzun dugun oraintxe bertan. Hilak puntan ez da. Bai. Zer oitzapenak? Mira, nik kontatuko izut anekdota bat, nik psikologia ikasi nuen, orain dela urte asko, eta Ibaetako fakultadea estrenatu zutenean, han bajoetan, orain pentsatzen dute garajeak edo izango direla, esaten dute parkinak, Sorotan Beleren lehenengoetako kontzertua bizi izan. 30 urte beranduago hementxe gaude. Hoxe. Eta gutxi, Hoxe. Ezen nuela eren egun ikasi. 18 urte nitu, gutxa horretan. Argine, galdetu nahi nizun eta zu Barakaldoko AEK-ko arduraduna izan da, nolako ikasleak dituzuen Barakaldon bertan, zehazki gure galdera da ea badituzuen musikaririk, ikasleen artean edo artistaik, zatekan guri pasatzen zaigu eta nabaritzen dugu nola batzuk, nahi duten ikasi euskera, industria hontan presente eta ganoraz ibiltzeko. Musikaririk ez dugu, momentu honetan izan ditugu musikariak, baina nagusiak taldeak zituzten eta bai. Bestelakoan nolako profila dituzue ikasleen artean? Asko osakidetzan egiten dute lan, beste askoko gazteak dira, bai? Eta jubilatu batzuk ere baditugu, jubilatu dira, eta zer egingo dut ere, euskara ikasi. Ez da berandu sekula euskara ikasi. Izena eman, eta guk izena emango dugu urrengo urtean baita korrikan parte hartzeko, ze korrika ja ongo zarete prestatzen, ja dena martxan dago, eta irakurri dut hortik ez dakit nork esan duen, baina ja korrikaren ibilbidea ia errematatuta dagoela, eta urtebete falta denean ja pentsatua dago. Ze zuen lekuan jartzen naiz, ze estresante izan behar duen, ibilbide guztia antolatzeak, hori koordinatzeak, hor lan zaila eta nekeza dago,
Lan handia. Zuk ere parte hartzen duzu, horren... Bete-betean, bete-betean ari gara, ekide guztiok parte hartzen dugu, nein batean, bestean, eta guk beti esaten dugu korrika bat amaitu orduko beste bat prestatzen hasten garela, eta hala da, orain dela astebete egon gara AEK-aren batzar nagusian, erabakitzen, nun hasiko dan, erabaki dugu zein izango da leloa, mezua, ibilbidea bera. Aize gogo. Nork irakurriko du mezua, idatzi. Hori oraindik ez dugu erabaki, baina beste hainbat kontu bai. Baina leloa badakizue. Badakigu. Zuk badakizu leloa. Nik badakit leloa eta ekidek badakite. Ezin dugu ezer esan. Ez? Azaroaren 13an egingo dugu aurkezpena. Zenbat hitz ditu? Ezin dut esan ez dut pistarik emango. Non hasi eta amaituko da? Ez, badakigu non hasiko da, Ipar Euskal Herrian hasiko dela badakigu, Baionan amaitu zen, ikaragarria izan zen da. Barkatu honekien, amaitzen den lekuan hasten da datorren edizioa? Ipar Euskal Herrian hasiko da, ezin dugu esan nun, eta, hori bai, bukaera txandakatu egiten dugu, eta Bilbon bukatuko dela badakigu. Baina hortik aurrera... Konfidentzialtasun kontraturen bat edo, ze sinatu duzu horretarako? Guztiz. Ezin da, badauka, sarma hori ere badauka, olako gauzatxua gordetzea, eta, kinieletarako ere balio izaten du, apustuak egiteko, eta... Pixka jolasteko. Gure aldetik jakin, urtero bezalaxe, edo 2 urtez behin bezalaxe, jarraipena egingo dugula Gaztea irratian, eta zuekin ingo deula bat, goizero jakiteko zenbat pertsona eroidien biden, edo nondik doan, zenbat jendez, herrigune batzuk izaten di beste batzu baino indartsuago, hori dana kontatzeko, gurekin kontatu. Aipatu duzue, misterio honek balio duela jolasteko eta ez dakit apostuak egiteko. Apostu zalaik zarete, jokoa gustoko duzu ezuek? Bingo aipatzen badugu, zer diozue? Zoragarri. Badakizuek gaur Gazteako set honetan bingo bat ospatuko dela, lehendabiziko San Bingo musikala Gazteakoa? Bai, zeu ikusi. Okerrez banaiz, Lourdes zu bingera bat zara. Bai. Esan diguzu ya mikroitxian, horren zain zaudela. Guk herriko jaietan beti egiten dugu, herriko gazteek montatzen dute beti bingo musikatua, eta ikusi nuenean Gazteak ere antolatu behar zuela, kuadriako guztia daude hortik, eta zanien, 5 eta 4 daukagu. Ondo ikasi duzu lezioa, Ondo ikasi duzu. Eta segituan izango dugu bingo horren jabea gurekin, Alexander Padilla ja prest dugulako. Ikusten zaiola, Iban Garziarekin batera izango ditugulako biak segituan hemen, eta zuei eskerrik asko batez ere zorionak Zeitfest Gaztea zabaltzeagatik. Aprobetxatu gana, disfruta, gozatu. Lourdes, Argine AEK-ko kideak, ondo segi, zorte hon korrikarekin, eta leloa jasotzean ospatuko dugu baita ere, eta ze gustora egongo garen gainera zuekin. Ondo segi. Zeitfest Gaztea. AEK-ko lagunak joan zaizkigu, eta... Haitu itea. Azido eta hielaroniko gehiago. Eta leku berean eseri dira, urrengo bi gonbidatuak, eta beraiek dira, batetik Alexander Padilla, eta bestetik Iban Garzia. Gaixo Euskal Herria eguerdion! Zeitfest Gaztea jaialdia, ez da ulertzen, bi lagun hauek beka zapaldu gabe. Mira, oiek ginen komentatzen ointxe bertan. Laugarren edizioa, ne horrek urte nintzen baina bestetan beti bukatu izan du Iban Garziak eta biok, gaua alkarrekin. Bai, azken finien Zeitfest oso festival politxe da, entretenen garrexe da, jenientzako, eskola errexentzako, kanpotik etortzen jentientzako, baino nik usteet baita ere kartelien hemendik aurra jarri beharko luke bela, apartatu txiki bat, ezta? Fiju egean antzako, gu hemen gure lekue badauk egun antzako. Zeitfesta guk inaugurau genurako, eta egunen baten bukatzen lima da, espero ez zela ez, guk itxiko deurako. Hau da, zure helburua da zilarrezko txartel moduko bat sortzea Zeitfestek, zuri hori emateko, eta horrekin edo zer egiteko gaitasuna izateko, ez da? Edo urren urteko irekira gure esku izateko. Pregoia Pregoia! Hori da. Txupinazoa. Hemendik pregoia bota nahi deu. Bai, pregoia bota nahi deu. Pregoneras. Peio reparaz, pregoia datorren urtien, Alexander Padilla eta Iban Garziak. Oso ondo. Pausuz, pregoia momentuz ez, baina Zeitfest Gaztean pixua izango duen tarte izango da, Gazteako setean gaur martxan jarriko dugun lehendabiziko San Bingo musikala, Zeitfest Gaztearen markonen barruan. Eta berak eramango du bingo hori, bera da Alexander Padilla, eta ikusten duzu ja, zeirrati bidez entzungai guai dago, baina iruditan ikusten baduzue, ja Padi jantzita dago okasiorako. Nik etorri naiz ja, bingero modun, pixat urturi nago, bakizu beti olako gauzak iristen dianean, nik bi ordu lehenago edo ja urduritzen hasten naizela. Eta, bueno, oso kontentu nago.
Larogita marte mazo hauzkau prestauta. Badi, barkau, baina eske bingo musikatuk sortu do, momentuz, gure saiok baino ezakit... Interes gehiago. Interes gehiago, bai. Osa, jende gerturatu zaigu. Txiloskorra idea jartzen, Itzala egiten zabiltza. Eskerrik asko, Andrea Maitia, presio gehiago jartzen. Fitxak edo tabla, nola, kartolien esketorri. Esan biharra dau, andra batzuk etorri diala, eguardeko ama bixetan. Andra ez, gazte ziren, maite, ez dutxekin andra. Barkatu. Gazte batzuk etorri, ez? Gaztiak etorri. Zatera, nun erosi aldia kartoiak eta esan dut zeutz. Lasai. Erosin berdie. Goazen hau azaltzera. Lehen bizi, zer da bingo musikal bat, Padi, eta nola parte hartu dezakegu bingo horretan? Begira, bingo musikal bada azkenian, bingora jolastuko bagenu bezala, baina zenbakiak esan beharrian kantuak entzungo ditugu. Gaztean entzuten dian, edo entzun izan dian, 80 temazo. Zakiztu bingo baten? 80. Ba, hoi ez dago, baina Merina Gris badago. Eta zuek pentsatu, hor dago, adibidez, dago Lady Gaga, dago Derri Txarrak. Berritxarrak. Bulego. Ikusi arte. Ama ikusi arte. Bulego. Kantu bat. Egan. Ai, hori ez. A ber, baina bulego kontzure erriko hieta. Ez que bizket deskonatu duten hau. Gauza da. Ez guazen markatu, baina guazen azaltzera, Ibanen deskonexioa hain fuertea da, sorotan belea hasi dela. Ez da kanta zen, horantxe daztu egin dut. Kanta entzun dugu hasieran, eta uste zuen Badialen kanta bat zela. A ber, justifiko barte gauz bat. Hortxe dago Ibanen deskonexioa. Ni gaur etorri naiz bizket patxuru. Zeitestea. Ze atzo afaldu nun pokebol bat, duela 2 egunekue. Eta zeuken atune eta zeuken izokina. Ze pasatzea duela 2 eguneko izokina eta atune gaina daude ingabe. Claro. Gordinik, bai. Gordinik, orduen nire tripak daude bizket... Atzo esan ziguten... Nire amak ez daki. Baina, beraz zer daukan hemen, beraz zer daukan. Osa, denboraztu bat. Hemen dauket ure... Ura misterioakin. Bai, ura misterioakin. Atzo esan ziguten bekeko komunetan gauza gertatzen zirela. Gaur gertatuko dira. Ikusten dugu Ibanen kasuan gaur, aurten bai gertatuko dela. Bekeko komunek. Eta parkinak baita, nahi zantziaten parkinean, eta komunetan gauza gertatzen dirala. Bueno, Padi, zurera itzuliz, bingoa, azaldu ezagun hau. Azkar, 4etatik aurrea guk kartoiak banatuko ditugu. Kartoiak doakoak dira. Gutzako gorde, Zuentzako ere badaude, eta orduan, 80 abesti daude, abesti bakoitza kantu bati asoziatua. Orduan, zenbaki bati asoziatua. Entzuten balen batian derrepente Merina Grisen ardilatzen herrian, horrek igual izango du 26. zenbakia. Kartoi horretan 26 zenbakia balen baukaztu, besti gabe markatu eta listo. Sariak daude linea eta bingoa abesten duten entzat. Nola abesten da linea, Iban? Linea! Eta nola ospatzen da bingo bat? Bingo! Begira! Oraintxe bertan, Carla Sofia Gascon bera ere txuntxitu duzu bingo esanez. Eta esango da gauz bat, kartoia kontatuta daude. Bai, 380 daude. Hemen 318, hemen 318, 600 eta 40... Bai, baino, 2 partida dira. Bat 5 eta 4 aurrea, kartoi horia, eta 6 eta 4 aurrea, kartoi arroxa. Ez berdintasuna ere badaka, Padi. Kartoi igualak dira, baino kolorez berdina. Baino partida bat izango da denek horiekin eta bestea arroxa. Bale, bingoa? Ez da premiso nausixaua hori txentokatzen, ez ez? Ze premiso daude, nina jakin hori. A ber, mertxana eta hori, ez? Mertxan ofiziala, Zeitfesteko mertxana. Kriston suadera guapok taula. Oso guapo, eta urrengo urteako Zeitfesteako sarrerak ere, behar bada egongo dira. Ernest, oraintxe bertan guk ere egingo dugu beste lehiaketa bat, zedena ez da hemen bingoa izango, guk ere mentxe egingo dugu zetean beste lehiaketa bat, eta mertxa banatuko dugu eta beste 1000 azusteko, beraz hemen publiko bezala dugun jendeak ere parte hartu dezake urrengo minutu hauetan. Galdetu nahi nizuen, oza, bingoa eta parranda oso ondo, baina ze kontzertu ikusten nahi zuen. Nik nahi dut ikusi asko Isabel Ayun, como una potra salvaje que en el oleaje no pierde el sentido. Hoi ikusten ere bingoakin batea dala, Maitia. Andala, lei. Bueno, bazatituko gabitan, gaina Isabel Ayun oso nere fana da. Bai? Eta esantzin etortzeko ikustea. Hortxe egonda eserita. Hemen onda gaina, ja decía yo. Eta Sune. Zure nere bingoakin batea da. Ni flipatzen nago ala ere... Arroba dago kantauri. Horentxe jarriko dugu kantauri, Era kantauri nere bingoan dago. Ni ala ere flipatzen nago ze Padiren bingoa da, eta nik ez daukat garbi Padik zer egin behar duen bingoan. Ze esan duzu kartoia daudela, baina zuzertza daude hor, egonean gero eserita ez ere egin gabe? Nik showa montatuko etor, Oizeder Maiorekin batea, Oizeder Maiongo da, DJ lanetan musika jartzen,
eta niongo naiz, jende artean, MC, maestro de ceremonia. Hoi da. Hombre, hola trajeakin dator. Eta gaina, sarituko dugu baita jende animatua. Hau da, dantzatzen eta abesten daun jendiak, sari ere izango du. Osa, pizkat zirko inbiada edo... Zuzertan, animatuta etorri bartzeate, eta ikusten bale mago norbait, pozik da hola, eta kantatzeko eta pasarero batiteko Crazy Love entzuten danean. Nik bakarrik esango dut, zuen lehendabiziko San Bingo musikalean Tolosan jan izan nintzen, eta segituan hemen egongo den Ainhoa Vitoriak formula abierta dantzatu zuela. Beraz, hemen edozer gertaliteke San Bingo musikalean. Gaina, atxaleko bostetan da, no? Atxaleko bostetatik zazpita, gero denok zea maizea. Claro. Baino bostetatik zazpita, Pues hor dago gaia, gustoa, pozik. Bueno, Alexander Padilla, Iban García, eskerrik asko, bingoa izango da bostak eta laurdenean, zalantzarik gabe ben izango gara. Eta Iban, zurekin egongo gara, ordu txikietan arte. Goiztoko 6 zazpirak hartu zuta ben ibiliko gara. Fenomeno. Así que ikusiko gea. Iban García, Alexander Padilla, eskerrik asko. Zeitfest Gaztea. Gure txanda amaitzeko beste bi momentu gako ditugu, zoragarri. Albina Stardust eta Divina Komedia segituan gurekin zetean, baina beste bi divino ditugu ja prest, urrengo minutu hauetan lehiaketa bat egiteko, ze lehen egin dugu lehiaketa eta bigarrengo buelta bat ematera goaz lehiaketa honekin. Beraiek dira, Ermutik, Julen eta Inigo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ondo, osik. Urdurik zaudete? Bai. Iritsi da lehiaketa egiteko unea, azalduko dugu beste behin zein den gure lehiaketa, baina jakin sari oso potoloak ditugula. Eta hemen ditut. sari hauekin look aldaketa bat egin dezakezue gaurko festival, ez da konbentzituta ez da, Julen? Ez, baina bueno, azalduko dugu lehiaketa. Jolaza oso erreza da, izango da kompatibilidade testa. Hau da, ia zue bixak kompatibliek zarien festival batera elkarrekin etortzeko. Orduan dakau hemen galdera sorta bat, eta ni boteko dutzue galderia, ingo dukero atzera kontua, 3, 2, 1, eta zuek esan behako zue, edo bata edo bestia, hau da, zuen izena botako dituzue, bale? Zuze balimazea, zure izena esan. Hori da, bestela irratien ez da ulertuko guztia, bale? Beraz, az da dila lehiaketa, lehen da biziko galdera Maite. Bietako nork du probabilitate gehien zeideko txokoren batean lo gelditzeko. 3, 2, 1, Inigo! Inigo, hau da, zu Inigo. A ber, kontatu hori. Zer pasatzen da hor? Eukin zuen argi. Ez dakit, bueno, Julen dago lurretik. Alkolan erruz, igual. Bai? Bai, izan da. Edabe magikoa gaitxigan, ez? Hori da. Pasau izan jatu beste egunen batian edo beste festaren batian edo? Ez, logeratzia ez, baina bueno. Logeratzia ez, baina bueno, horra. Ia. Guk ez dugu izenek emango, baina lantaldeko bat lo geratu zen Zeitfest Gaztea baten bek barruan, eta bek itxi egin zuten. Eta hemen gelditu zen. Eta ezia saltatu behar izan zuen hemendik ateratzeko. Benetan? True story benetan pasada. Ondi ganez ailega. Eta beraz, hemendik aurrera gaurko edizion kontu zinigo, ze hori pasaliteke. Ez, pendiente gongo gara. Ba, oso ondo, Julen. Ea, bietako nor joan da jaialdi gehiagotara? 3, 2, 1, Julen. Ez ez zuen batere argi euki. Kontu galdu duzu ja? Bai. Ze jaialditan egon zare dugu txera bera? Egia esan ni ez askotan, baina BBK Live, Zeitfest, Madrilen baten bat, bai. Baina egia da igual Inigo, bai, igual. Inigo zunun egon zara. Bueno, lehen egiten zan, Kobeta Mendin, zelan zan, bueno, beste bat. Madrilen egonaz, iraian, zelan da, Sonorikan eta... Inigo haitu, irratin gauden mikroa gerturatu zure ahora. Oso, ze hau polita daukazu, zoragarri. Bueno, duplaren kamiseta daukazu jantzita, zenbat bider ikusi duzu dupla? Ba, 3 lau bide, bai. Pan sutxua zara, Bazoaz agura ingo azkenengo kontzertura? Ez noa. Ai, ze pena. Urruti samarra da. Vale, Ermutik agura, badira kilometro batzuk. Gero, Madrila joateko arazorik ez dago, festibatera, baina agurainera ia, Bueno, 3. galderiakin jarraitzuko dugu, izango zen bietako nork zor dio besteari diru gehien. 3, 2, 1... Julen. Ui? Bakoitzak beran izena izan dozue. Bai. Ez dako zorrik. Ez. Ez zer? Ez, oso legalak gara. Erabiltze dozue trikaunt eta lakuak? Ez, edo rondak egiten dugu batek bat ordain duta gero bestiak. Eta bizumetan bazarete hola mezu bihurriak jartzekoak. Bai. Azkenengo bat hola jarri duzuena edo, idatzi duzuen alkarri edo, ez. Bueno, pasan hastien, baina
eukidan duen kuadriako askari bat, eta... Hori. Hasta que ese primer aviso, ez da holako gauzak. Holako kontuak igual, vale. Beste galdera bat. Bietako nor itzuliko litzateke bere exarekin? 3, 2, 1... Julen. Ui! Ui, laguna kortekan beba itxirixoka, ez dakit entzundan irratitxi. Zergatik. Zure exa hemen egon liteke oraintxe bertan? Ez. Vale. Eta hemen egongo balitz? Bueno, ondo pasatuko gendu nik uste dut. Ondo pasatuz ez entzutan, bueno, ez gara osartuko, bale, ez du sakonduko. Izerditan, ja. Osaketzudako exik edo? Ez. Bueno, nik asko bez, baina... Itzegin zuk, Julen, itzegin inigo batik. Hor, esan bertzen nuen zerbait beragatik edo ez errez. Ez, bera bikotia dakalako eta hortik handagoelako, bai. Ez gara. Agur bat, hortxe daukagu, Ez zer esan. Arro dago, zurekin. Amamos urte elkarrekin, ja, osea. Amamos urte elkarrekin zoriona. Bizitza oso bat. Beste galdera bat. Beitxu, aurreko rondan bebai esan dut, baina gustatzen jata. Bietako nork sortuko zuen OnlyFans kontu bat. 3, 2, 1... Julen, hombre, 15 urten eskakin da ze sortu ardo OnlyFans. Bueno, igual bikotekidearekin. Bueno, bai. Askotan olako gauzak egiten hasten zarenean, bikotea arnastu egiten da, arnaz beritzen da, eta gauza berriak probatuta, ez? Bueno, eta zeri buruzko OnlyFansa izango nintzateke? Ez dakit, Igon. Osea, ez dakit. Eskuak, hankak... Oinak... Den esan digu batek oinen inguruko zerbait, eta oinena ez da. Ez. Ba, igual aurpegiko argazkiak. Ba, zoragarri, guapo asko azarata. Bai, badakit. Bueno, eta azkenengo galdera egingo dugu. Azkenengo galdera. Eta gero sari banaketa egingo dugu. Azkenengo Andrea. Bietako nork sortuko luke musika talde bat. 3, 2, 1... Iñigo. Iba. Zergatik. Bueno, ni gaztetan eta asko ibiltzen nintzen, rock kontzertutan eta gustatzen zitzaidan. Ikusten edo? Ikusten. Baina instrumenturik ez duzu jotzen? Solfeorik eta ez dute zer. Eta kasu, baina gaur egun sortu bihar baldin mazinuan talde bat ze generotakoa izango zen, ze musika estilo? Julenek barra itxen dago. Bai. Ez que nire musika asuntua asko aldatu. Bai, lehen metal eta olakoak entzuten ditu. Eta orain popero bat zara. Bai. Hori, bere gertatzen zaigu, Bai, dano pasea hortik. Eta zer modu zaude orain? Bueno. Hortik erateratzen da, ez da? Bai. Hori da. Bueno, eta gaur, duplaz aparte, zer gehiago ikusi nahi duzu, Zeitfest Gazteako karteletik? Eri Crystal Fighters. Eta Iseo, ando dozu. Ai, Iseo, nik ere ikusi nahi Iseo. Gero bingoa daukagu, Bai, bueno, horretara bai etorri gara, bai ala bai. Musikala bastak eta laurden gaztean hemengo esetu honetan, baina gubila saria dugu zuentzat, Andrea du saria eta saria itzela da. Bingoan parte hartu gabe ere saria merezi duzuelako. Bueno, tote bag bat gazteakoan, noski, bi kamiseta jungo naiz botatzen dana, baina, bueno, gero dana txukun dut. Hola, urtegira bota. Venga, gazteako kami bat, gazteako beste kami bat, ahi ba? Hau da, zeideko kamiseta bat zoragarri ez zuretzat, eta hau, zuretzat. Eta hirugarren bat, bazuren eskantzat, 15 urte elkarrekin ez da makala. Zer da bila esetean, etor da bila, ez, Goizan etorri. Goizan eda? Goizan etorri. Gutxienez, ez, goizan egauzat egingo dugu. Festivaletik doia. Bakarrik eskua. Jarriko dizugu kamiseta horrela, Zapianen jolasan bezala, zuk eskua sartu kameran, eta hartu kamiseta. Bazatoz, ja. Aupa Goizane! Bueno, lagunak, Julen, Inigo, Ermutik, eskerrik asko parte hartzeagatik ondo pasa gaur. Zeuei, berdin. Gero ikusiko dugu elkar hortik, beraz ondo pasa. Berdin. Eskerrik asko. Zeitfest Gaztea. Albina Stardust eta Divina Komedia, arratsaldeon. Arratsaldeon, maitia. Bueno, zuen bertsioa, baina clean face esango dugu, edo, bueno, clean look, orain modan dagoela, aurpegia garbiena batea. Justo clean igual ez, bai. Bare face, bai. Asteako aizetxo bat ukiezu, ez? Eukidet, arazo txiki bat, bai, neukan, nola esaten da, ikustezina zen granotxo bat eta ni enkargauna zaitia como izugarrizko katastrofe bat, eta bain argi dago daukadala, aknea oso gaztea bai naiz. Hori da. Bueno, gero ikusiko dugu zuen showa, iritsi berri zarete? Bai, oraintxe bertan. Zeren duzu, kotxea aparkatu, ota ordaindu... Gruperatu dugu jeta hemen aireportuan onduan, eta etorri gara, bai. Ez, ekarri ditugu, sartu dugu kotxea, atera dugu denaz, ez dakizue zenbat gauza ekarri ditugun. Zenbat maleta dira, Albina? Maleta ez dakit. Maletak bi, baino, como Mercadonako boltsak 18. Igual bai.
Ze behar dezue, eskailera bat, ventiladore bat, rollo Beyoncé egiteko. Eta dana itzen duzue viaje batian. Bai. Etorri gara gubiok bakarrik, beste kotxe batean dantzariak, beste kotxe batean beste dantzari batzuk, euskal dantzari batzuk, ekara ditugu ere, eta beste kotxe batean dator teknikaria eta bere mutilaguna. Daukagu tira astur egin duzu trailerretan. Hau dala Super Bowl. Aizue, eroso zaudete zuek montatu gabe zuei buruz zuen aurpegi artistiko hori buruz izketan? Ez da zuentzako pixkatola, ez? Ez zaudete eroso. Hori ez nago, baina que remedio, ja hemen nao. Orduan, egin beharko. Bai, normalian guztetan separatzea divina edo ez, baina eolako eventuetan beti da como eta egin behar dira gauzak datozten bezala, así que guztiz egingo de sakrifizioa gaur. Albina, gainera, zuek denbora dezente behar izaten dezue prestatzeko, orduan, pixkat igual, ez da olako beste ikingo ezue. Hau, zema denbora behar izaten dezue gutxi gora bera? Gaur egun ordu bete inguru. Ez da eta gaur egun, ze ja hori praktika dugu, ja badakibun egiten dugun, eta ez dugun ez bekainik, asko zerrexago egiten dugu. Total. Bakari bekainak estaltzen behar dira, igual ordu erdi, 40 minutu. Ja, hasieretan igual luzago. Hori da, hasieretan igual 2 ordu, 3 ordu egoniteke lase asko, baina gaur egun, ja. Mirake galdera bat, zuek, badakazu buruan, hola, ze pertsonai euskaldun gustauko jatzuen montatzia edo... Gorpuztea. Ai, baina en plan guk aiei egin. Bai, gu drageatu, ez? Nor drageatuko genuke. Nik ez dakit hori egiten. Nik bibazuekin dokan sekzio bat, eta jabetan behin hori egiten dugu. Hala ere, gustatuko litzateke, pues bapatean, jo que se, erramun bati, edo, ez, dolako zerbait zego litzateke fantasia. Edo bapatean, jo que se, Jose Luanaiak, edo, eta biei, ez dakit, igual zait, Potxo eta Lotx, eski igual zait, denak me parece maravilla. Claro, payasotik zein da, nola, hor ja... Ez dago ezberdintasun handia, payaso batetik travesti batera, baina, bueno, pues igual, bai, beste forma batzuekin ego genuke. Eta montatzeko garaian, lehendabiziko pausua zein da, esan duzu garai batean bekainekin eta bekainak estaltzat hori guztia, gero zuen kamerinora joatean nola hasiko duzue prozesua? Beira, hartuko eta arnasa oso sakon, gero botako gin tonic bat edalontzi baten, gero afeitxa egingo naz, eta gero bai, hasi makillaje egiten lehenengo begiak eta gero arpegi osua. Gero peluka izango baita. Peluka maia. Kontuan hartu behar dizu ea zerk inkapazitatzen zaizun gehien, azkenean jarteko adibidez, asaskalak badituzu ezin dozu egin ezer. Orduan, dena bere tokian dauenean, asaskaltxuak jarri, eta pestainak eta jazta. Eta eszenatoki gainera, urtaroak izeneko ikuskizuna eskaintzera. Albina, zertan datza? Bera, azkenean, aitzaki bat izan da urtaroena, Azkenan gure genuen, gustatzen pila bat, udako abesti mitikoak, baina baita eguberritako abesti mitikoak, eta dena. Eta justo beste gunean nola hitz egiten esan nion Daneli, eske travestismo aldarrikatu behar dugu urte osoan zehar, ez bakarrik ekainan edo arrotasuna, baizik eta travestiak urte osoan zehar egiten dugu lana, eta horrek dugu urtaroak. Eta izango dira 4 urtaroak, eta urtaro bakoitan entzuten ditugun abesti mitikoenak. Arropa zaldatuko zarete, Dani? Dexente. Ribilak dira horiek. Amazazpi poltsetan zuztezu dauela. Arropa eta trastuak eta dena delako katxarroak aterako ditut, ni behintzat ez somatzeko ez dakidala dantza egiten. Niretzat, zure pertsonaia gehiago zarete, negua edo ezagit zer, eta zueneko Albina udaberria ezakit. Horti doa edo rolak aldatu dituzue? Biak gaudela urtaroetan. Hori da. Aurkitu dugu modu bat sartzeko, bai. Bakoitzak egin du bere modura, bere estilora, eta bere erreferentekin. Eta negu esentzia duen pertsona batek nola bizi dezake uda giroa? Hor badago modurik? Beira, nola esan liteke spoileatu gabe. Egin spoiler. Usteot, urtaro guztiak dakatela pertsonalidade bat, eta adibidez, negua oso hotza da eta oso iluna, baina neguan bebai daude Gabonak, no seke. Edo udazkena da como oso romantikoa, baina dau Halloween, edo badakitu duan bilatu ditugu como interpretazio pixkat liberal batzuk egiteko... Hor guztauko jatan, markatu moztia, aurrekoan ikusi neban zure bidixo bat, ezaten, zenbakixak zemotatako pertsonak izango zian. Osea, bata dala, bueno, tokixa guai. Orduan, urtaruak zemotatako pertsonak izango zian. Beira, nik usteot udaberria dela Taylor Swiften fana. Udaberria da bere... Udaberria da horoskopoa irakurtzen duen pertsona bat, baina bere emozioekiko kontrol errealik ez duena, en plan bakarrik irakurtzen ditu gauzak. Udazkena da pertsona oso erreserbatu eta antisozial bat. De hecho, niri udazkena bibra moduan gustatzen jat mordo bat. Usteot negua dala pixka bat borde.
eta uda dagoen paro. Uda osoa. Osoa, da desempleo, bai. Dauko edo erentziaren bat edo zehozer, baina uda eta lana antitetikoak dira, travesti bat ez bazara, baina. Bueno, aipatu duzu hor, azkar Halloween eta hori guztia, hitz egin genuen Albinarekin gusaioan, baina hori, Lady Gagaren showera bazo aztela, Halloween garaian ospatuko du bere kontzertu hori Barcelonan, urduri zaudete, zein da zuen muda. Ni ez noia. Hori zaparron. Hausten nuen hori bikotean bizitzen utela, Lady Gagaren Little Monster izate hori. No, hori da bere gaixotasuna. Da nire diktadura, etxea. Eta Daniel edo Divina, zure kasuan zure Lady Gaga nor da? Baukazu alako pertsonaia gustakorik? Dudi Gabe Lana del Rey. Bai. Egon ginen Barcelonan ikusten Primavera Sounden, etorri izan asko maiten hauelako, ni ez naz joango Lady Gagara ez dudalako hainbeste maite. Gauzak horrela... Berdin zait kamararen aurrean esatea. Eta, bai, referentzia parekuak ditugu batzutan. Bai. Normalian, kotxian musika jartzeko bastante konfliktua dago, baina noiz behinka konpontzen gara. Kartela ikusi duzu, Bai, noski. Zeitxura aurtengo kartela ikustoko duzu, aurtengo zeit? Bai. Ze ikusi nahi zuen? Pues mira, nik ikusi nahi nuen Zea Maiz, baina jarri digute aldi berean. Orduan, justo ikusi nahi genuena. Kendu bitzago publiko zua, gaixo orduan sentitzen dut asko, baina nik bai ikusi nahi nuen, bai, gero, interesatzen jat asko bai food truck departamentua. Zoka ere badao, Jaterako garaian mizkinak zarete? Ez dakit horrek esan edan, baina jaten dut dena. Baina zuk oso ondo sukaldatzen zu, zatik Instagramen ikusten nola kozinatzen zuen eta oso ondo. Jan nago. Eta ze gehiago esan behar nuen, ez naz enterau zein dan zu. Hori gertatu da ja, edo sorpresa da? Azaldu oraindik. Zu agertuakia, zu izan da ekimen bat gazteak eta Stage Festek martxan jarri duena eta hor musikari berriak aukera izan dute edo beraien musika aurkezteko eta lehiaketa estilo batean aukeratu dituzte musikari gazte batzuk eta akustikoan eskainiko dute kontzertua. Maketa lehiaketa... Zu ez da artista bat bere horretan. Bai, baina nahi neban jakin ea ja anuntziauta zegoen edo oraindik eunden itxarotenean hor datorren. Ja esan dute, Instagramen eta jarri duten hor izango diren. Ziraun taldea zegoen, hortxe zegoen zerrenda bat, uste du lau talde direla, lau proiektu direla eta hortxe egongo dira zu agertoki horretan entzun gai. Hori ikusteko badakat kuriosidadia bai. Ze ondo, aizu horretzeko dugu ja, azteitezte ja pixkanak azuek ere prestatzen, Albina Stardust, Divina Komedia zora gara ezarete. Eskerrik asko beti bezala, eta egongo gara zuik ikusten. Bai, zazpiako gehi gutxitan, eta badugu mertxana ere erosi, mesedez, dena, denetare. Eskerrik asko bikote. Agur bikote. 4 minutu 3 izateko eta iritsi da txanda aldaketa. Sorotan bele daukagu agertoki nagusian, aztien agertokian, eta dagoeneko sartuko zaizkigu hemen gure txokoan. Julen Telleria, Ainhoa Vitoria eta Jon Gotzon aldaparen sartu lasai. Serio horreta ingo de bola. Claro, hori da. Transizio moduko bat, hau dana improvisatu. Pizkanaka zuek ere egokitzeko eta zuek ere hau guztia. Hola, cuadrillas, moduz. Ondo, zer modu zuek? Zein denaikoa eta. Baina gu... Sei lasai. Vale, hementxak gero jarriko gare, jarri beharko dugu. Nahi duzuen lekuan, hori da. Ados, zer moduz? Oso ondo, zer moduz? Oso ondo. Pozik gau, Gogekin zaudete, zuena egiteko. Musika altu dago, Joni. Barullete, hemen. Ezakin nola lortu duzuen egiteak. Bueno, konteguzu azkar, zer daukazue, urrengo bi ordu hauetan zebadakigu, sekulako line-upa daukazuela elkarrizketetan. Esan digute. Egin dugu bakarrik, gaurkoa prestatzeko oraintxe 2 minutu terdiko bilera bat. Eta bilera hortan erabaki dugun gauza bakarra izan da. Hasiko gara, eta esango dugu ze material daukagun orduan. Sentitzen dut, baina orain spoilerrik ezin duzu egin. Esklusiba 3 izango da, esklusiba. 2 minutu da. Guk ere esan dezako, entxaukagu zerrenda, baina ez dugu esklusiba zapuztuko, Entzungo dugu Sorotan bele zuzenean, eta gure partetik besterik, eskerrik asko, Maite Garmendia, Andrea Aramuru, Andreu, eta hau guztia entzun irratian, Guaun eta Gaztearen YouTubeen, orain Jongi, Ainhoa Vitoria eta Julen Telleria. Musu bat.